mikrofonoetan Euskal Herria Bilduk baiezko erantzuna emango dio Urkulluren bilkura eskariari, baina horrek ez du esan nahi Urkulluk jorratzen ari duen antzerki honetan guk bat egingo dugunik. Guk gauzak argi dauzkagu, modelo ekonomikoa aldatu behar da, politikak aldatu behar dira, zen eta Madrildik, Paristik eta Europatik dileratutako murrizketa proposamenak ezin dira onartu, inposaketak dira eta gure herriak erabaki behar du ze neurri hartu behar diren. Zentzu horretan Euskal Herria Bilduk proposamen argiak eramango izki Urkulluri, proposamen argiak akordio bat egin behar delako herri akordioa. Austeritatean eta murrizketen logikari aurre egiteko herri akordioa behar dela esango dio. Herritarren beharrei erantzungo dien akordioa behar dela eta ez inposaketari men egingo dien akordioa. Justizia sozialean oinarriturik zerga politikaren eraldatzea ekarriko duen akordio bat behar da eta hori argi eta garbi izango dio Urkulluri. Eta azken finean burujabetza bilatuko duen herri akordio bat behar dugu. Eta horretarako Urkulluk galdetu beharko dio bere buruari ea ze herri akordio egin behar duen PSRekin eta PPrekin eta zertarako behin eta berriz EH Bildu baztertzen duen.